Ba ondo ikuste mailan baduzue eh? hasiera emango diogu arratsaldeko hitzartze eta solasaldiari Bai. Vale. Bueno, ni eh Ander Ormazabal naiz parte hartu zikerketa taldeko kidea eta ba, e, arratsaldeko tartea hau gidatuko dut hitzartze eta sola xaldia, beraz niri, bueno, gaurko gonbidatuak eta orkestea egokitu zait. E, Piskate mainguru edo, ez, arratsaldeko e, atal honetan begira da apur bat aldatu egiten da, goizean, ez, eskalaz aurkezpenean aipatu dute, ez, lurralde hiri eskala kasu honetan espazio publikoaren diseinuaren da eskala txikiago batera salto egingo genuke saiatuko gara, badakigu Bueno, ez dela erreza, azkenean, ba, gauza guztiak eren astuta daudelako, baina, bueno, guri, ez, hemen dagokigu nahi, dagokigu apur gogoetatzea eta ez da bai da, eramatea, espazio publikoaren diseinuaren, bueno, ba, garrantzian, erritaren arteko hartu emana, eta ekintza komunitari hori errazteko, zer nola egin, ze zailtasun erresistentzi, gako, planteatzen zaizken, aprobat gure e, gaurko lau gombidatu e, zuen eskarmentu eta bizipen horitatik ere hitz egitea. Vale, e, e, oraintza aurkeztuko ditut, baino azalduko dizuet pixka bat e, metodologia. A, ah, eta ohar bat ere badaukat. Orduan, ohar azalduko dut ezer baino lehen. Biharko bisita gidatura, bai, e, az, e, gaur itxi nahi dituzte taldeak. Amabosteko taldean egingo da, orduan mesedez, apuntatu etzaretenok, apuntatu hemen esarrerako, e, bueno, dauden, edo bestela mireni, edo garbineri, edo ez, esan, baino, garrantzitsua da biharkora izena ematea, bai, E, ze izen amaten ez batzue, saniate, e, ezin ez gogala bisita giaturik egin orduan. E, hori, eta bestalde ere, e, bueno, ba horre goizian aipatu den ez, gelatxo horretan ere gero talde dinamika egingo den espazio horretan ere, ba iku, ikuskizun bat ere e, audio labur batekin, orduan sei minutuko audio bada, gero e, tarteren bat hartzen bali mauzue, joan aurretik ez, ez daukagu e, eh, tarte askorik, Baina, bueno, ba, aprobetxatu, beste largazki bat atera ere, eta ze merezi du. Vale, ba, e, aurkezpenekin hasiko naiz, e, bueno, lehenik eta behin anelore mendinu eta dugu hemen, ebera azpeitia da, arkitektoa, eta, bueno, urte batzuk egin zituen bere bulegoan, ez, e, bueno, privatu ikitalanean, baino, e, bim, pare bat urte zuzendu bestela gero, eh? Pare bat urte bakarkaritu ostean ere, e, udal arkitektoa izan da e, gipuzkoako udal herri eta gaur egun Gipuzkoako Foru Aldundiko zaintza eta gizarte politiketako arkitektoa da, bai? Em, eskatu diogu apur bat, bueno, ba, bere perspektiba izan, izan da dira lurralde diseinuari, espazio publikoaren diseinuari dagokionez apur bat, bueno, ba, esku hartze hori, ez, nola begirada begira da edo ikuspegi edo marko bat e, apur bat e, bide bidelagun jartzea gogo eta honetan, ikuspegi honetan, bai, gerora ere eztaiatuko duguna. Eta hori, eskerrak eman eh, gatik, eta bai, eta hori, sitxone aurkeztuko ditu denak, hori da, eta gero, eh, bai, berak izango du hori da, ordu erdi bat, izlari bakoitzak ordu erdi bat izango du, eta gero behin itzartze horiek amaituta, ba, ba saldirako ordu bat izango genuke. Bale, bigarrenik, e, eh, proiekta urbez taldeko bikide ditugu, miren bibes eta eh, patxi galarraga, eh, miren mendaroztarra, ez, eta patxi zara Hemen bakoitza eskina baten jarri zaigu, e, bueno, gero ikusiko duzu, orkezkenan ulertuko duzu ezergatik e, kokatu diren, eta biak dira arkitektoak eta, bueno, proiekta urbeseko kideak, apur bat, hemen hitz egiten ari den, iri egintza paradigma, ez, humanistago edo sozialago edo apur bat ikuspegi sozial hori txertatzea helburu duen proiektu bateko kideak dira, eta haiei eskatu zaien edo egintzaien kargua da, e, apur bat, e, E, tresnan espezifiko baten perspektibatik aritzea, eta generograma izeneko tresna baliatuko dute euren aurkezpen egiteko, ziurrenik gero beste gauza asko eraipatuko dituzte, baina, baina, bueno, generograma apur bat diagnostikoan ez, espazio publikoaren e, definizioan, analizian, ez, apur bat e, e, tresna hori azalduko dugu. Eta azkenik, e, nire ezkerreta dut Mikel Balero, iritikat e, kolektibo taldeko kidea, bera irundarra, e, besteak bezala arkitektoa, eta e, Mikeli eskatu zaiona da apur bat iritikateko esperientzia, ez? E, kartzea, bai, bueno, ba, proiektu kolektibo horrek ere ez, e, bokazio ekonomia sozial eraldatzaiaren markoan kokatzen den proiektu ba, izan duen ibilbide edo esperientzia hori kontatzea, eta ba, kasu ere pixka zuen esperientzia horretatik ere zeirak kaspen edo atera dituzuen, Bai. Orduan, itzartzeak joango dira orten honetan, eta apur bat honekin. ikuspegia, ez, e, tresna eta esperientziarena naiz eta gauza asko ba, guztiek ere aipatu dituzten. Eta gero, or, zorrotza izango naiz pixka denborarekin, orduan hori e, kontuan arrezazuen hasiratik, eta e, anelore, nahi duzuna, bai. Hori da, bai, zutituko da. Hemen bakoitzak bere aurkezpenetarako bere estiloa izango du, beraz, temeran. Bueno, Ez dakit itzaldi bat, eh? Mateu atrelle preparatzen nahi nahi zela, baina... Bueno, ni, eh, ezkerrik asko da, nahi? Arratz alde hon. Eh, ni ez nau oituta holako itzaldilege, Matea. Hordun eh, pixket urdurina, o. O. Eh, o. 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 O hankazartziek eta utzuniak. E, bueno, nahi deitu ziaten, ba, nire esango dugu lan esperientzien oinarrituta ba, pixketa azaltzeko udaletxe baten barrutik, ez? nola e, e, txertatu daiteken, ba, parte hartzie, o herritarren ikuspegi desberdin hori, ez? proiektutan sartzeko, ba, hainbat no? e, proiektu e, lanketan egin Liauziaten, e, Zorion eta itziarrek, beha ba, jekin tokausitzea idalako, hainba proiektutan lan egitea, ezta? Hordun, e, nola baita esateko, nina tor, e, 2008ko krizi mobiliario horren aurretikoko formakuntza badauket, nun, ba guk, arkitektuki ikaste genuen, gu jaunda jabe ginela, eta gu dana genekien, eta gu ginen gai, dana soluzionatzeko, ez? Poliki poliki, martxa hortan, ez? Ba, JTC Alkarlanean, udaletxetan, lantaldetan lanenez, e, ikusten, ez? Ba, hori ez dela hola, ez? Ba, ondo izte du lan, baino gabezi asko dauzkau eta gabezi guzti hori edanak elkarlanetiken osatzeko, ez? Ba, aukera e, aukera ondilek daude eta batez ere emaitzak asko zobio dia. Ordun, bueno, e, udaletxe baten e, proiektu bat aurrea ematea erabakitzean momentuan, berdin da e, proiektu arkitektoniko bat esan nahi dut, baina bueno, beste proiektutan ere antzekotasun asko daude, ez? E, esango dugu, ba, arrazoi dezberdinatik politikoki estrategiko edalako ulertzalako proiektu bat diru laguntza bat atea dalako, eta momentu aprobetsa berdalako. Eh, hainbat, eh, arrazoi desberdinatik, o teknikari batek, ba politiko batei, ez da, jo, hau, berrazku da, berrazku eta onartzean momentutiken, hor, niretzako daude, eh, zango dugu, lau pauzo eh, klabiek dien, ez? Nunk, aipau ingoitu laureak, eta gero zailatuko naiz, bakoitzen pixket eh, zakontzen, o azalpenak pixket eh, gaitzen. Orduan, batetik enda, beharren programa definitzia. Orduan, nik ze behar dut. Orduan, e, nik, bizkat, umoreta honotik ezaten honen ez dana dakigula, eta askotan ez da, arkitektuk izango. Ez? Ze behar dan. Baina, klaro, e, behar hori, ba, klaro, zenbat eta pertsona gehiok parte hartu, behar horiek erantzun zabala gobat emango jo, behar errealai. Ez? Orduan, e, momentu nere ustez, klabie da. Gero, E, behin behar horiek identifikauta daudenean, ba, e, ja, ba, arkitektu bakoitzek bere ba, eta bere doaiek e, diseinu bat proposako du. Baina, klaro, beharrak oso garrantzitsuk dira diseinuak behar horrei erantzuna izeteko. Ez da, orduan, ba, hori e, dizengo litzeka urrungo fazi eta hori ja, proiektu batekin itxiko genuke fase hori, ez? Eta gero lan horiek egikaritu inberdia karo, dano dakizute, obratan, esatean etiken eiteena, pues beste, o sea, mile, e, e, ez uste etortzeiela, eta ordun ez uste hoietan ere, erabakilek hilekartzen joan da eta askotan beharren programak aldatzeitugu, behar hoie, sortu dien ez uste hoiei, erantzun bat eman alizeteko, ez da? eta bukaeran, eta nik uste ez dala oiku, eh, pixkanaka, pixkanaka, kultura eh, sortzen nahi dela, baino baina e, eh, eindako lan horren ebaluazio hori, ez, eitia. Ze azken batian, eite itugu lanak, Eta gero, ba, bueno, batzutan gehiago azmatzea, beste batzutan gutxillo azmatzea, baina De, ni nire esperientzitik behintzat, ez da erreflexio prozesu bat eiten, non zartu doan kia, eh? guk espero ganun hemen, plazau jendez beteta egon gozala, ez da inor zer gertatu da, ze alde hon, ze alde txarrez. Eta bai ikuset, etapa padako ez, bai herritarrak e, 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 ez, ekarpen e, e, e desberdinek inditzaketela, ez? Eta hortik dator bisket nire e, izena, ez? Dala, alduntzia, ez? Herritarrai esatie behaiek ere, ba suposatzena lan tekniko bat dan hortan behaiek ere e, e garrantzitsuk diela, ez? Atxikimendu sortzie, lotura bat sortzie proiektu horrekiko, ez? Eta gero bukaeran erantzunkizuna sustatzi baita ere, zenik hainbat erabaki hartu ditut eta erabaki hoe ondorio batzuk dauzke ba, batzutan obio eta beste batzutan ba ez espero gino zenak, ez? Ordun, ba bueno, pixken, ba, marko e, orokorra, ez? hori hori izango litzekea. Ordun, Kao beharren programa bat definitzeko garaian behar desberdinek daude. Batetiken daude egon eh, daitezke behar politikuak, ba nahi delako eh eukitzi horrek nolabaiteko ikusgarritasun bat edo e, eh, estrategi politikoen parte dan, eh, zerbaiti erantzun bat ematen nahi diolako. Gero daude behar simplie, baina udaletxetan lan itutenak ulertuko diatea, ba, adibidez, mantenuko beharrak, ze, klaro, askotan itaitugu obrak, eta gero mantenuak e, desienteko e, burua ekartzeitua, ez? E, eta gero, pues, e, ba, ingurumen ikuspegitiken e, bete berditun beharrak, eta gero, espazio hori erabiliko jendien beharrak zein dian, ez? Orduan, aur, e, alde hortatiken, ba, e, adibidez, e, kale nagusi bat edo plaza bat, ez? E, e, birmoldatu nahi deulako eta barkau eh, atzeingo ez bueltan, ez? Len e, lengo debatetiken, ez? Irigintza plangintzatiken e, e, kokatuz berriz ere puntu hortan e, udaletxiek eta e, erakunde publikuek behin e, espazio publiko bat eraikita da honin, e, espazio publiko horren jabetza behana da eraiki aurretik ez, baina ez beti. Baina eraiki ondoren kale hori udalan kale da. Eta hor bai behak daute eskumena kale hori e, birmoldatzeko, egokitzeko, behak ikusten bezala. Ez? Ordun bai da momentu bat nun mm, desenteko askatasune e, eukidezaken ba, planteamentu berrileke egiteko, o askatasune edo ausardile, ez? Ba, e, beste gauza batzuk planteatzeko. Ez, Ordun e, ba, plaza baten, kale baten, Pues bueno, e, eragile evidente asko daude, ez? Izan daitezke dendariek behar espezifikoatzu oste, ze ekarri behar da eh sea beaien dendatara bizilagunek Claro, ez da berdine, segun zekaletan, bizilagun mota desberdinek dauzkeu. E, ni aldezarrian urte askun bizizendako pertsona ba naiz, eta klaro, zuk aldezarrian, ba, claro, zu eroskiko komprikin etortze zeanin, ba, igo gailu gabe, bozgarren pixu batea, igo berdezunin, ba, horire logistika zea handi bat izetea. Ez? Ordun nik behar hori badaude, adineko jendi da honlekutan, kezka oso hondi izetea, eh, ambulantzi batek, jende zartuko alda, nei atenditzea etortzea, ez? Edo, behaiek, mobilidade arazo handi jo norbait etorri daiteke ni jasotzea nun eramateko, ez? Orduan, kau, beharrak, dia, ez? E, kau, eta askotan, e, bai politikoki o udal teknikari egiten nahiz gogoratzen, lehen pertsona batek esan duen bezala, geure bagajetik endatozte, eh? oza, nik ezautzituten beharran arabera planteatzeitu nere ustez, baina, klaro, nik dien eriek, eta gero ba, beste e hainbat pertsonakin neoten aizenin, osatzen dijua, ez? Abaniko hori. Urduan, bueno, ba, zenbaitetan, e, e, gut, em, esperientzi baten tokauzitzegun e, gaztiei gaziei galdetu, eta gaziei nahi zituzten banko borobilek. Claro, bestela, eske zintzuten elkarrekin itzen. Ordun, ez? Ordun, zuez osatzen, osatzen. Claro, eh deialdi bat itezunean, eh kale hori birmoldatzeko, eske igual ezin dituzu danak batea e, momentu jakin baten bildu. Igual buka eran, bai, baina hasieran zuk e, kolektibo desberdinek identi identifikatzen saiatu berdezu eta deialdi espezifikuek e, eiten saia berdezu. Kontu nartu berda, da dana, denbori edala, eta askotan da fallatze eguna, ez? Denbora hori dana, gero aurreztukoan denbora bada, baina inbertsio, oza, sea, denbora hori inbertsio bat bezala ikustia, ba, e, Oso garrantzitsua da. Eskerrik asko. Zon, ahun txikoetan, asko. E, pixkali naiz. E, galdu hain Ha Ah, hori da, denbora e, zea badala, ezkerrik Eta, eta orduan, ba, hori, eta kolektibo bakoitzei zuzenien e, e, komeni dela, e, ba, hori, ez, e, deialdi, ez Len, jonek aipaudun bezala, erabiltzean hizkuntza klabie da. Hizkuntza oso teknikukin, e, ja, e, zuzentze balin bagea erritarrai, pentsatze ezate ere lekua. Eh? Ni hemen sobrana, nao, ez zetu lertzen, eta gaina ez naiz, sentitzen eroso galdetzeko, proposatzeko, ze hau edana nire aldin asko daki da. Ez, orduan, e, da. Eta gero nola baiteko azierako formakuntza bat ematire klabi da. Ze, klaro, e, esan detean bezala, bakoitzek gure motxilatik edna izkigu gauzak. Ordun pertsona batek, espazio publikuek ezautze ditu, ba bere bizitzen ikusten jundanak. Ordun ba, bueno, askotan eman berdezu, ba, formakuntza bat, ze aukera dauden banikori ez? Zabaltzen juteko eta ikusten juteko, ba, ba, zuretiken aratago, ba, badaudela bestein bat e, ekimen, ez? eta gero ja, jendien ekarpena jasotzen hasi zaitezke, ez? Porque, claro, bestela da, ba hori nik berden nire ambulantzile eta nik berden nire zea hori, ez? Baina jendien nolabait, bait, ez? E, formatu eta nolabait aldundu aldundu inberda, e, ekarpenak ematen azteko eta batez ere, beti ongoan hori, ni eta ni, ni hori Ola da. Baina normalian, ikuspegile e, zabaltzen guztan egian, ekarpenak ere ez e, zetege, eta e, taldientzako ekarpenak e, e, sortzen juteia ez. Yes. Alde hortatiken, e, nuke konuke gora ipatzeo, garrantzile matia dinamizazio oso garrantzitzu dela. Eta oso garrantzitzu dela e, espazioek sortzean nung e, jendie eroso sentitzean ez, e, bere bere gauzak esateko, ez? Ba, e, ba sentitze itunak edo ze, eta gero e, aurreza aipaudan e, bezala e, bakoitzek bere auzue zautzeu beste inok ez bezala ta daki, ba ze zaitasun edo ze onura dauzken, ez? Ordun e, baino dinamizazio ezakaparatzeko ba, ez akaparatzeko eta jendik batez ere hori eroso sentitu eta e, zehatzeko. Eta gero niretzako ariketa oso, oso zaila da, baino ezinbestien e, e ez da, ondoriluk prestatu, ze eiteien ekarpen guztile gezti onartuko, eta devoluzio hori eiti herritarra izan ez, bueno, ekarpen hauek hartu dia, razoi hauek atiken, dia, eta bezago hauek ez dia Eta ez aintzat hartura, esan berdie batzuk, zuk lehen aipatzen zen hildotiken, beste bide batetiken igual e, aurrea eman daitezke, eta beste batzuk ez dira aurrea eman go. zintzotasun ariketa eta hori, nik uste, horrek ezortzeuna da, atxikimendua, e, lotura, eta gaina konfiantzia, ez? Ba, bueno, pues, behintzaten zunintzait, erantzunintzait, eta... E, dut bueno, hori erantzun bat, ez? Gero, kao, e, diseinu iteko garaian, ba, e, e, nik diseinau, e, mirena diseinau, patxi diseinau, o mikela diseinau, behar igualak erantzun desberdin eman gojo. Zer, bakoitzek dauzko gure estrategiek, eta orduan, kao, ba, erabakitze balin badeu, ba, miren ekin ningo deula, pues, e, o, e, ba, jungo genada, da, proiektu hori nolabait, validatzen, eta jendiei nolabait, aurkezten, e, osatu den behar hoiek e, ematen guzela, ez? Beste aukera da, lehiak eta bat ite balin badeu, ba, lehiak eta hortan ere, bain beharrak finkatuta da duela, porque gure txeka izengoa behar hoiek betetze gila e, eta gero guztatzi zatu, etza guztatzen, baina behar batzu erantzun ema milot, eta behar hoiek zein dien jakin berdet. Porque beste laite lehiak eta bata, hau politia da, eta hau besta Baino, gal, ez da politia, baina igual politi horrek ez zilo danai ematen erantzuna ez? Ordun hor ere, e, nik uste eh hori, ez, sortzeko garaian, ba nik uste kontraste hori elkarrekin aitea ekarrantzetzu dela. Eta gero, ba bueno, lanak egikaritzeien e, momentuan, ba alde batetiken, ba bueno, pues e, segun obria erakusten jutia eta beste inbatzetan nahi gabe ere beti biztabiztan eotegi, orduan ikusi eta ia, baino e, informatzen jutia, ez? Ba, e, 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 sortuko itun arazuek aurreatzia, bueno, hau ketorri goia, e, kalimoztukoa, ezingoa ezartu, jendikin ja. harreman hori eukitzire oso importantie irutzeza dela, eta gero, klaro, esan deunien, e, e, ez handeu ez uste bat zuerta dela, taldaketak datu zenin, gure beharren programa datze balin ba, berriz ere jo berdet, nere ustez, e, beharren programa osatzen lagundu diten, jende horren gana, zateko aizuen, ezke hori, hau, ezindet bete, porque hemen, ba, ekiz arazo sortu zait eta e, eta ezin dut e, promesa eman hori ezin dut bete. O, bestera batea man, emango eman goio erantzune, dute, ez? Hortun, e, hori. Eta gero hori, e, bukatzeko, ba hori ez, e, evaluazio hori ez, ba nola hait, ez einda zeitun, horrek ere denbora bat behar du, erabilin berda, espazio hori, e, ikusin berda, eta e, zea hortan, e, denbora ba, prozesu hortan, ba, ebalu hau, eta bete alditugun helburuek nolabait, e, ba, txekeatu ez, batetiken, ba, hori, dauzko unak atzoietatiken ikasteko, eta ondoin ditugun gauza, ba, berriz errepikatzeko, ez? Orduan, ba, bueno, pixket nik, <laughs> igual, moxamar geldiuna izan, jo, hauek dauzketola, nere ustez, egin, e, dienak klabiek eta hori ez, e, lotura hori sortzeutenak eta eta e, e, eta ikustiek e, e kontun hartu ei zete eta zure zeak e, e, erantzun bat daukela urrengoako berriz ere e, ba, ez e, parte hartzeko o, jarraitzeko e, gogo hori o interes hori e, e, sustatzeula pentsatzenik eta bastante simple, baina <laughs> Bueno, mi eskerra de eh, gomia peratik eta beti emateko apurua, baina bezaloretik, ba bueno, ze ze no, orla parte hartzeko aukera ba, emategatik eta, ba mi eskerra. Horaxe tresna bat eskatu zeniguten. iguten helburu honekin aplikagarria ja izango litzakeen tresna bat, ba aldendi ezagutu oh, ikusi hoentzun oh, entzun utelako edo eta bueno, ba, hortatxe atoz, eh? Tresna hoxe aukestea, ba, noski aurrena kontesto pizkateo emango jau, bitu. Parte hartze, alegina hori izan, nola lortu, gai buruz izatea, eta ez, eta e, ekarpenetik, gu justu alegin bat indago izan, bueno, parte hartze gabe nola egin gen e, proiektu bat, parte hartze da iritsi baino lehen nahi ez. Zato, gu, e, mea, erakunde bezala zeiatuko egiten horrelako ingurune bat. Parte hartzean inguruan ondarbiko datu batzu dira errenta nola banatuta. Genero ikuspegira jongo gea, beraz ezarritu honekin ez da, ba ondarbik renta da ka urtekoa, ba eustateko datua dira. Bueno, emakumeak gizonak edo zein herritan gutxi grabera, gure testu inguruan hausia da banaketa. Beste eh? gabe, marrazki da. Urrengoan ikusiko deguna da hau ere ondari Alegia. Hemen ikusten duguna da, ba, errenta diruz batez bestekoa zein bidan, ondarbilan 8.000, 8.000, Vale. Baina, ondarribitarren erdilak batez beste daka, sortzi mila baino gutxio, eta ondarribitarren erdilak dauka batez beste berroita zein mila. Arrakala ira zei aldiz da. Haur nahi deulotu parte hartze prozesuekin. Azte azkena zeiter ditan parte hartze prozesua apoan genoikuspegia txertatzeko. Dei zabala etorri. Bueno, baki guzien etorrikoan eta etortzen dieran artean baki uzenek emango duen bere iritzia. Zua, nik buruan dagatena merezi zuen zutia. Beraz, zutitingo naiz eta itzein ingo dut. arraro hori gaina badakit nola itze egiten dan. lehendik jakin badakigu arrakalak dauzkagula gure gizartean parte hartze prozesu horren ondoren ez aldago arrisku bat arrakala hoiek zabaltzekoa baldin eta kaso ite bali madu. Bueno, orokorrian Gutxikora bera hemen hau esan da, Beste bon, de, hecho, de entzuten gauden ardura dauna hori zateu, kebien tirau, bai, arrazoia ga, koinzitzen du pixkan nik, nik buruan dagaten horrekin, claro, zure pixka torkua zehala gu ez da. Orduan, gu parte hartze prozesua iteitu alde gaude, baina prebentzio handiak inibitzen zegoen berdiala, zakinikan dinamika hauek gertatzen diala, ja iritsi behar du parte hartze prozesura, Ez folio batekin, gure ustez igual herritarrek folio txuri baten gainean ingo dutela, na baina guk ez ez aldez aurretik lanketa bat inberko lenuke ta teknikoki ja tresna batzuk manejatu esateko espazio publiko batei eraingo dion proiektu batekin egia guk ja lanketa bat iten badakigu ta gutxi gora bera hemendik izango ja kontuak hori da proposamena ta partartze prozesutan edo igual behar bada aholku hobia da jende honei altaboza itxi behartzaiola eta hauek ba igual beaketak gula. Datuak bilatu erritu, observazioa, kontaketak, milaka dinamika, igual ba, beste modu batez, batzukin informazio hori eskuratu ezakegula. Hori input hori nahi sartu parte hartzean inguruan, ez gabela kontra, eh? baina iritsi gano parte hartzera, hain azkar, presakin, eh? erritaren parte hartzea, txon txon, tresna asko daude. Eh? Ingurune sustatzaileak, nola egiten da ingurune baten diseinua zerbait sustatzeko. Oso horrexea da, eitea inguruneak babesteko. Iztripuak ez gertatzeko neuria hartzea horrexea da. Esiak, debekuak, barrerak, ez gertatzen iztripuak. Bale, gauza txarra ez gertatzen. Gauza onak gertatzeko nola egiten duzu ingurune bat. Oja beste goza da ez da. Horren, horren inguruan, nola sustatu gauza hon bat osasunean amarkadak dramatzate hortan. EH un bertan, master bat dao, osasunaren sustapena eta osasun komunitarioan ingurukoa. Jakintza ondi bada dao, amarkadak daude. Baina, mm, non ikasi hagu uste bada kau, osasuneko jendia bada kau, hortikan jende bat, osasun hitza ez gai esaten nahi, pero gai esaten dute. Ote ma gure gauzei guruzitzeiten nahi dia. E, sustapena zer da, komunidadia zer da, gauza horianak, beraiek horrei buruz hitz egiten dute. Guk hortik ere asko ikasi du. eta osasun publikotik, osasun komunitariotik. Eta behira bat oso aziratik, laroi garren amarkadatik eta beti. Emakumiena, edo zen planetan egon dana osasun publikoan beti dao ardatzen bat hildo estrategikoetan ezaten duna. Emakumietan, fijatu. Gauza honen sustapena gehiago ite dute emakumiet gizonek baino. Vale. Intuizioz Segurazkoa asko adoz zion gozate, baina zientziatatik ere hortan adoz da, bueno, or, nahi dugu, eh, pizkat, genero ora nahi dugu eraman pizkat, kontu hau. Bueno, espazio publikoa, ha. zer da komunitatea galetzen dio gure buru hai, gutxitan galetzen dugu, eta zer da espazio publikoa? Udal eskumineko espazio, edo zein espazio dituko dugu espazio publikoa. Zer egiten du publiko espazio bat, hori alde eut bat eutzi da. Espazio publikoan, inberkoa proiektu bat, hainbat adierazle tan fijatu beharko inak ez da, ze tamaino ze orientazio, nolako lurra dakan, indikabore batzuk, bueno, itxaso, gleno adierazi dizkigun pista batzuk bezala, ba, hainbeste gauza eskatuko duten asko, jola esparke bat, bankua bankuak horrelakuak, bankuak borobilian, banko irizgarriak respalduakin, itzala, bak egu ze gauza komuna, iturria, gero araudia, nola gestionatzen den espazio hori, Baina igual, espazio publiko bat hobetzeko hemen asko ze eragin gehi hori dezakegu itsaso ere hortik anjunda, ezta? Ez da. Ez bueno, eta ze trafiko da hor inguruan? Ze eraikin daude? Ze eraikin mota daude? Ze, ze altura dake? nolako da daiera bere planta bajak? Ze harreman dago eraikinen eta espazio horren artean? Ze ostalaritza, ze merkataritza, ze terraza da den? Ze mm, araudi da kau espazio horren gainean zen okupatu dezake zenek ez? ze hor dute azalera hartu dezake, gauza guzti hauek, bueno, e, alegira, igual espazio bat mejoratzeko, ez dugu aktuatu erre espazioan, aktuatu erre bere testu inguruan. Edo arrebez, testu inguruan, aktuatzen den bakoitzian, espazio publiko horrei eragiten nahi da. Beraz, elten den bakoitzian, begira hori txertatu dezakegu. Baizu, hori teazuaz, ojo, espazio publiko hori mejoratu dezakezu edo kontuan eukitzia, oh. bai, ez goizian ere, ez da, zare bat, zariak daudela, bai, koldobeak koldo ere zatesun, ez da, zariak dabe, jerarkia dabe, hau zomaiako espazio publikoa da, espazio publiko domestikoa da, etxe artekoa, herri eskalago nola da konektatu eta bestiekin, nola iristen nahi zileko Irutzea egu, hau ebentza inputa hauek importantia diala, espazio publikoan inguruan jarruteko, tresna guantxe, horta sikorea eh baina gero ikuzpegitik ure proposamena horia gero ikuzpegitik erein Iri generograma deitu, de, deitu genio, ba, izen bajartzi arren, baina berez, eguretzako hau izan da nolabait e, bai diagnostikoak espazio publikoen, edo bestelako gai askoren e, diagnostikoak egituratzeko, baina baita ere e, e, proiektuak ere noski, baina baita ere formakuntzarako erabili izan den gidoi bat, ezta, bihurtu hur, bi da pixkanaka. Eta, e, gai batzuk sartu ditugu, e, irutzeze gu hoien gai hoien bitartez, E, gauza asko esplikatu ditzakegula, eta adibidez, kasu honetan, ez da, ez eta, bueno, irigintzan eta arkitekturan, zeintzuk dira desberdin keria ardatza nagusiak, ez da, Bau, ba, okurtzez egu, hoiekin, e, gauza asko azaldu daitezkela, ezta. Da? ba, elkar bizitza unitatiak nolakoak dian, e, irigintzan eta arkitekturan, ba, ba garantzia daka, ba, azkenian, e, familian, familia unitatian edo e, osa, osa erak, urbiltasuna eta loturak, ezta? da, eh, e, bizigean, edo errigunetik kanpo, edo eh, lurraldian, ba, periferian gauden, edo, edo zentruan baita ere, ez da, arrazializazioan oski, migrazio estatusa, eh, adina, ze bizitza gauden, generoa, seksua eta seksua orientazioa, eta hori daukagu markatuta, ja, baita ere anistazun funtzionala, desgaitasuna, or, irisgarritasuna oso garrantzitsua iritzizegoa, edo ez, ba, lege, lege badakaulako horren euskarri, eta klase soziala, ez da. Eta kaso honetan generoa markatuta, irutzi zaigulako, generoan bitartez gauza asko esplikatu ditzak egula, ez e, gure kasuan irutzi zaigu, babai bai espazio publikoan erabileran, baina bai e, politikaz berdinen nola eragiten gaituzten e, aztertze dagoan karikatura horren gandikan zenbat eta hurbilo egon, gauza kobeto jungo zaizkigula, eta aldiz, gainontzeko gaiontzeko gehiengo handi horren e, beharrei eragit, eragiteko orduan edo e, ba, aztertzerakoan ba ba genero ikuspegitik an indako feminismoetatik indako ikasketekin askoz ere hobeto erantzuten erantzun die saiakogula eta danoski ba espazio publikoa ez da bai an, lau aldera o, ez da, aldarrika hauek izan dezagun ez dago hiritar ertain bat ondarbilan danak ezak da 27000 euro ez dago hiritar ertain bat zu herriko arkitektua ze si herritar da zuretzako ondare bitar eredua. Lasai, nik danantzako ingoet, danantzako bai <laughs> eta. bai seguru. Zenek egiten du her hiria, esateruna, ezta? Ze motxila da. Tipo horrek, horrek zenentzako. eta ze datukin, datuak, ez da, horrik arde eraguz zizkigun, datuak azke, ez da, jo, datuak egin zingo, ze, datuik gabea eta ez da, eman bi, <laughs> bidatukin, bueno, eta yeah. itxu itxuan, hey, ahi yeah. Da, datu horiekin azkenian da, pixkat, eh, aneko kontatzezun hori, ez da, esatia, bueno, da, zer, zer, zer zer, zer da erosin nahi deten hori, ez da? Dugu zerbait erostera guazenean, garbi dakau, oza, ba, nahi dut, sandaliak edo, edo zapatiak edo botak, ba, ez dakit, badak izuia zerbait. Zaldiz, askotan, proiektu bat eskatzen dugunean, eh, beharroiek ez daude, behar bezala adierazita, ez, ez plaza bat. No, plaza bat. Zer bat plaza bat? Zertarako da plaza zer da plaza bat? Hor, gauza asko daude. da, eta gukutako bakoitzak plaza oso ezberdin bat irudikateko lego. Ba, eukiko du bat favoritu bat, joan, no, jo, bani plaza hortan guztu da, naiz bada. Zu bai, bainontzeko ere bai, bueno, zinentzako da. Ez dakit gaitez. Hor, galdera asko daude, eta, bon. Hor duan, bueno, gu proposatzea guaz, antzapiskat hor itxazu. Zortzi hartatzek nola sortzi hartatzekin atrabezatu daiteken edo zen espazio publikoan inguruko edo proiektu, inkluso eskala ondi joa ba eta txiki joa ba, ere bai, ze dimensio abstrakto esamara gero konkretatu koliakena, baina gure uste ez adibidez, aurrenengo jurak dia nahita ezko batzuk, pertsona baten, komunidade baten autonomia maila definitzen deguna, Segurua izan da dira erasuen aurrean, seksu erasua normalian, au, ja, oso jenerikuspedia ez da, mapaiuna.iuna gauzauek. Babesa iztripuen aurrean, trafikoak zeharreman harreman dake espazio publiko horiek, ume bat edo adineko bat, emateneko izango autonomoak alietan ez da, edo irizkartasunior zela, hau talde hau da nola bait marra gorri bat, eta hortik arrea, ba, eskatu dizagoiko ja, gauza obiak espazio horrei izan da ezta? Ba, ongizate eta garapen indibiduala, osasuna, bueno, komunitarioa. Gero ba, oso feminismo eta feminismoekin lotzen ditugun pare bat, eh, lana, demora irismena, ez da kontziliazioa, denbora zenbat kostatzen zain nei herri hau? Zenbat ordu o minutu kostatzen zaite herri hau? Presentzia parte hartzia. Kontua no, kontu hori da, eh? En, zaigu hauekin nahiko, bueno, de gente lana inda en faltada bat bai anistasunakin se daitezke danak guztietan anistasuna beti anistasuna ardatz guzti hauek txintxoen ez da berdina ba bai emakumea bai a tope baina ez da berdina adinekoa edo gaztia edo edo aberatza migrantia edo ez gau orduan ta beste begirada da ez ez nik danantzago berdin itez dana, horia berdintasuna, ez da? Danai, kajabana, hombre, ekidadia, ez da? Osasunian oso garbi da, talde baten osasuna hobeto mejoratzen da, azpilan da honai laguntze eta ez goikua hain soka eta, venga, hartu alde zue, zu gora, ez ez. Mendiko talde batean, txerpa berduna aurrekoa gelditu, eta atzekoa, hombre, baina, batzutan ematen du, zea politiko dala, baina, berez, osasun zientzietan adibidez garbi dago. Bilan dauna hilagundu hartzai. Mm -hmm. Ozan, basortzi ardatzak aipatzeko tan behintzat, eh? sartuko honekin gehiagik, gero eh, powerpointa PowerPoint aukiko dezue aukeran jeizteko, da bukaeran sartu ditugu... Eh... Eh, sartu ditugu, ardatz bakoitzak, ardatz bakoitzantzako ba, eh, irizpide batzuk. Ardatz bakoitzak aplikatzeko, eh? ba, bakoitzakin, edo lau, Orduan ba, orain aipatu bakarrik aingo ditugu. Ba, segurtasuna na, ba ez Ba, e, segurtasun pertsibitua, ez? Nun, nun e, espazioak pertsibitua ditugu, e, seguru bezala. Horretarako ezinbestekoa askotan aipatzen dana argista argistapena. Baino baita ere, e, berezko zaintza daukan leku bat izatea. Hau da, inguruko lokaletatikan, inguruko lokalak bizirik egotea, ez da gauza bea, e, dana biniluak egotea, ezta? Ba, fisioterapia, de, dentista, tabar edo taberna bat izatea edo denda bat edo baita ere, e, ikuruko etxe bizitzek, ba, balkoiak dazkaten, galeriak, e, etxe bizitza bloke bakarrat izan beharrian, desberdinak baldin badia, beraz bakoitzak modu desberdin batian begiratzen du kalera, arremana desberdinada, ba, olako, relako kontuak, ezta? da? bestia esan babesa, esate ez da, ba, bat ez ere trafikoakin lotzen dugu, eta trafikoakin azkenean lortzen duguna da, ba, e, mendekotasun egoeran daudenen autonomia sustatzea. Mendekotasun egoera, ba, izan daiteke aur txiki bat, izan daiteke adineko pertsona bat, e, ba, behaien autonomiak azkenean, baita ere kartzen durako, ba, bere, zaintzen duna autonomia, ez? Eh? Ordan, ba, bi, bi pertsonak irabazte, ira irabazte dute. Hau da, ba, oinezko, oinezko ere eta e, handitzen ditugun lehenian, espazio publikori babestua ba dagoen ba, ba tanontzako bet. Gero irisgarritasuna, hau ezin besteko irutze zaigu, eta legia dan bezala, ba, bueno, bete behar kolitzake baia berez arrajatabla, baina hori indikare gabezia de xentekin e, gabiltza. Baina hemen kasu honetan ere, ba, irisgarritasuna, imaginatzen dugu askotan, ez da, ba, e, kurpildun aurkoen dihoan norbaitena, baina e, berez... E, eh, arazo gehien, irisgarritasun arazo gehien dauzkaten adia adineko pertsonak. Eta adineko pertsona buruz aigean, askotan baita ere aigea emakume buruz, ezta? Eta, ema, eta emakume horiek zaintzen dituzten pertsonak askotan baita ere emakumeak dira. Horretik, zateo, genero ikuspegitik iten dugun e, azterketa hontan, ba, ardatzau oso garrantzitsua irut zeigu zentzu hortan, eh? ez? Bai, zekenetan, ez bada, zuzenian, zeharka zaintzaile bat egon beraz, oraindik ere genero ikuspegitik, relevantia dira, ardatzau behar, ez dano gabe honekin, emakumeak emakumea gehiago. Gehiago orain dikere, hori e, Ba, eta askotan aipatzen dana berez, berez eta legia horrela azaltzen du, ez da iritsi autonomuan, e, autonomua da, da, sustatzen duna, berez legiak. Baina, guk esate duna da, iritsi garritasun hori, ba, ikasu batzutan, osea, noski hori deseablia, osean nahi duguna, Baina e, lagundutako irisgarritasuna dala oikoa hua, hau da, Pertsona bat beste pertsona bat zaintzen. Beraz, ez da gorputz bat zaitasuna askana, baizik eta gorputz hori gehi beste gorputz bat. Baina hor neurriekin eta arkitektuak izan barko genuke pixkate generozoak, ez da? Eskuza balauak, eta pixkat, ba. Eko logoizian esan duen hori, ez da? Indibidualtasun falsu hori, ez da? Gure araudi guzia da eraikita pertsona autonomo baten beharren arabera. Baina ez genen minimo eta indako hortan guain sartu, itzazu, bi gorputz. Komun hortan, o sartu, bi gorputz beste leku horietan, de repente, du ba. ba. funtzionatzen. Gero, angizate individuala, bazkenian, ba, gustio, bilatzen dugu askotan espazio publikoan eh, individual hori, ez da? Ba? Eh, zer euki du leku horrek, eh, nola bait, ba, hori emateko? Hospitaletan eta meikuan, gaixotasunak entzendigute. Osasuna irabazi, hemen dugu lekuatean gaixotasuna kendu, baina guk badaki irabazten den osasuna. Ta osasuna irabaztea etzu bat zanburlatu jo. Zuaz eguneroko leku batzutara. Mm. Ta, ta osasuna ez daula berdin repartin eta territorioa. Lekuatean jendea osasun txarro da beste leku batzuta baino. Ta horrek zer ikusia aga entornuakin. jende horren osasunana, beraz ez da zanburlatu joan, da entornuan. <laughs> eta jende batzuk gehiago behar dute entorno favorable bat sustatzaile bat, gehiago behar dute abisteatzu ba, baino. Bai, askotan ez dutelako aukera izango, ba azte bete oporretara joteko kanpora eta gelditu beharko dutelako beraien auzoan, ba udara guztia, ez da? Orduan auzo horrek eskaini behar ditu, ba ongizate hori aurkitzeko tresnak edo, bai, utorua, ba baliabideak. ba plaintziko barrio batean nun han dauzkagun ikituak eta honetik, ba udaran plaintzin aurkitzeko urtxorua gumia jolasteko, ba hobeto egongoa, Quatro tios pidiendo, osea, ni despa, oso, no? padelea nadie, es <laughs> ba, oso, zei padelea, baina den ez da, beharrak. Eta gero, ongi zati komunitarioan kasuan, ba, ba bueno, ba, onartai batu ditugun lekuak, ez da, azkenian, ba, da, aukera ematen du, auzo horrek, e, espazio horrek aukera ematen du, topatzeko. Osea, garbi gelbitu baldin bada, e, osasuna ematen diguna, komunita, komunitate hori sortzia dala horretarako ba, lekuak beharko ditugu, ezta? da? Topa, topa izan da ditzen, horretan, horretako adozeon behar deu, benetan sortu nahi deula komunitate hori, eta nik uste askotan gako hor da guala, Beharrak esatezen du nortan, ez da? Beharrak definitzeko eta definituta, horrela definituta daude, ze, askotan ikusten ditugun espazio publiko berri asko sortu dianak, ez da kagete Baina ez que nahi tainan gauza bada. Eta da izan, ahi ba, ez gara konturatu, ez, konturatu, konturatu gala, nahi ta inde borrela. Inditugu, pasa, pasa bidiak, inditugu pasoko kolekoak, ez da gulako ino gelditzeik, nahi, zergatik, e, igual bote joia, ja, etorriko dia etxe etorriko joia lotara, edo bateak izan dan, ez da? Hortan, kaltia, kaltia evitatzeko gauza onnak ere, ba, horiek ere bitatzen nahi, gazken joan. Berriro ere importantia da nun begira da. Arazuan edo gertatu, gertatzean nahi deun horretan. Mm. Eta kau, arazuan balimak gau begira da, nola baita arazuri ateago zaigu. Ez ditugu nahi kotxia, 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 kotxia hitz egiten honen beraz, kotxia lortuko ditugu. Mm. Zitzeiten badeu, jendia iburu, elkartzia iburu, eta gure elkarrizketa hori galima da, irutzi zaigu Bai, Baina horretarako bideratu behar da elkarrizketa horreak. Eta jutu hemen, hori bai, horren alde gaudela, esakura eski, guztiok, baina leku askotan, erabakiak hartzen dian leku askotan, ez da guala hori buruan, ez da? Ez da, ez da hori. Pero, bueno, azainketak. Azkenean, zaintzalanak, ba, etxean iten dira, baina kalian eriten dira, eskola, eskola, eskampoko eh, leku txikioietan gelditzen zizkigun, espaloi txikioietan eta horre lanak ematen dira parketan ere bai, ba, bueno, zenbat, zenbat, adlek, zenbat lekutan zaintzen dan, eta ze baldintza kaskarretan zaintzen den, ezta? da? Bazpazio publikoak honi ere erantzun beharko lioke. Nola baitez? ez? duenean, jo, ez iturri batekin konformatzea, iturri bat, eta komun batekin konformatzea jo, ez kebi mila eta hogeita laua da, eta hoa indikola konformatzea oso, oso gauza xumiekin, oso gauza gutxirekin, ezta? da? ba, oiek ere erdigunean jartzia da, horren beharrak aitortzia eta behar horiei erantzunak ematea, Eta guztion artian baldin bada, beto, ze, zaintza zaintzak hartuko ditugu kontuan, eta beti, betire, eh, anistazunez, eta... Ezan desuna, eskolako, eh, lauterritatik eskolako ate gertatzen dan, marabila hori, nun gehiago gertatzen da. Egunero, urtietan ziar, harreman komunitarioa errepikakorrak, neko sakonak, beharrak antzekoak izango ditugu eta askotan soluzio irten bideko e, kolektibo bat bilatuko dio arazo horrei. Ezta? Eta txiko, pero su su honetan triste honetan hau e, gure modua esateko, Ze gauze importantea. E, bai. <laughs> Aparkaleku bat kenduko ba. <laughs> ja, horrekin, <laughs> ba, Eta bestetik, ba, ba azkenean zer ikusi handia dakala baita ere honekin, baina da, gehiago, ba, patxik lehen esatezuna, ez da, denbora. Zenbat denbora dakat poltsiko batian, zenbat diru dakat bestian, erosi ezaket denbora e, dirua gastatuta, hau da, umiak zaintzeko norbait hartuko deni zeiteko, zaiteko, edo, nire herriak erantzungo, ba, ditu, ba, ez dakit, ebe, denbora, nire denbora, denborakin gainaiz, eguneko, eguneko behar guztiak asetzeko, eta hor zer ikusi handi daka ba hurbileko hurbileko ekipamenduak eta nola katuta dauden edo horretarako garraio publikoak erantzun ematen dion behar hoiei ba, edo ekipamenduak elkartuta da bergazke gazte gazteizko zentro zibiko ta mesela ez da bidez ba da e, justu kontrakoa ba, banatuta egon berrian danak bertan daude, leku berdinean daude beraz ez da askat ibilbideo soluzioekin beharrikan e, asetzeko ba igual e, behar batzuk ez da Ba, bueno, erantzun ezberdinak eman daitezke, arazo berdinai, ba, testu ingurua kontuan eukita, edo askotan, ba, erantzun batek balio dut, apestiak ere, eta biak e, behar ditu guzti. Bai, municipalak gero plan gintzan, erabakitzen dugu zenbat demora kostatuko zai, gure herritarrei erabiltzia bere eguneroko lurralde puzketa hori. Gani erabakikoet, kostatuko zaizula hainbeste denbora. Lurralde honetan, da, beste lurralde honetan, ba, gello, gutxillo. Eh, osasuna sortu dute, duzesten den bezala xe, daukagu denboraren gastu hori erabakitzea, incluso beste gastu argai ekonomikoa gaina denbora ere eta gau. Ba, horren adibide, edo, adibide oso esanguratua da, ba nola orain dela 40 urteko aurreskola txikiak auzotan zeuden. Ezta eta hori bienan bienako kasuan ere horrela da, ezta? Ba, aurreskola txiki asko daude, aurtzaindegiak, nikuzte kasu hortan gehiago aurtzaindegiak diala E, eta garai hortan, ba, zarautzen bertan, ba, ez dakizien bat zeuden, baina aurrezko lak zeuden, auzoka. Ba, ez auzik, ez duen, ladrillozko, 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 ladrillozko oktog Yo, oktogon. Hau, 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 zarautzen, nintu gira nintzen, da, gau, bat beha gian. Aurrezko lak. Tio, kudeak eta beste irizpidea deugidezak egu, mezez. Ez, kudeak eta, zego jode. Ja, <laughs> da, zentralizazioak dakar, ba, hobe bat, eta bai, e, abalia bidena, ja. Baina, ikusten ez unian, e, bai, nik e, umia kotxez ere maten lanera noan bitartean kotxez, ere ere bai. Eta gero, umia gaixotzen denean, amonak junbehar du nean, euripian, ze ikustea, euripian, umearen bila, zenbat amona da bintza horrela, amona esatez, e, bon, kasu oso bikoa dalako, eh? Eh, bueno, kudeak eta zeiena, zeinen demoren kudeak eta da, ja. yeah. ez, kasuotan. Eh. Eta azkenik, ba, presentzia. Presentzia askotan, e, eh, ardatza guazatzen da, adiraz garritasuna bezala, ez da? baina eh, guri gustatzen zaigu presentzia, ez da, dea, presentzia alako izan daitekelako simbolikoa, bakaleen izenak eta eh, no, no, historia kontuan hartu dela, eta baita ere presentzia erreala. Eh, Pertsonak, beretan, e, eh, kasu emakumeen presentzia esanguratsua nunda da herri hontan espaziotan ematen da eta ze kasutan emakume horiek ez daude lanean gustatuko litzai guke norbaitek esati adibide bat horrena eh, <laughs> eta ez dugu indikan aurkitu bat ona ba, <laughs> ba. merkatu merkatuak merkatuan lanean daude jolasparketan <laughs> jolasparketan daude eh ez dakitu labaderuak, ez da, e, berreskuratu diala leko askotan, ez da, emakumeen e, historia, oza, e, erri bateko historian parte dalako, emakumeen lana e, ikusgai iteko modu bat. Arre, imaginatu, lanari lotutu gabeko espazioak nun gizonak gehien guadian, eta hor, ze, birua sartzen da, earki. Ea, no, eta, honetan, ez esu? Ote, ba, bai, ukurtze zaiz, zerrenda bat, eh? Ingo batuketa, Ingo, eta diru sartu espazio horiek egiten, zedo, jode. Bueno, ba, presupuestuatan eta genero hori de izan hori txake esatea. Berra, nola repartitzen ditugu dirua. Eh? No, bai, interesantia. Bai. Baina, bueno, Was Bueno, aplikazioa, ez hori izan, bai, egire izan, genero grama, jazikoan, bitu, zehantza Ardatz batzua azkagu, eta gu proposatzea duna, ba, hori, da. Diagnostikaurako, edo proiektorako, ardatz hauen arabera, ebalduatu dezakegun ikusten nahi hori, edo proiektua da. Mm -hmm. Baina baita... Binar, baina ardatzak beste dozin izan daitezke, okay. eh? okay. berez. Eh? Neurrira indaiteke, hau, bakoitzak bakitzak du bere beharreta. Bai, eta orduan, bai, bai, formakuntza emateko, ez da, egin den hori, bestiratu daiteke, formakuntza antolatzeko, parte hartzia antolatzeko, aseguratzeko, zuezatzen bezala, gai bakoitzei buruz itzein gobala, eta aparkalikoak ez dutela denbora osua hartuko, adibidez, zote, repartitu gingo dugu, itzein ezagun mesedez guztiak Eta bai, gure proposan gana zuek eta bezala, ba, puntuatu, Bai, yes. no, ap, aplikazioa bat ingen duen, basauriko ba. apuan genero ikuspegia txertatzia tokatze zen, orduan, e, ba, bueno, formakuntza mantzan, teknikariak indetarroa dintzen zen, eta horrela, formakuntza e, egituratzeko erabili genuen genero eta gero esan duen, bueno, hauzok, hauzuak prestatu genuen pixkal lanketa bat, auzo ezberdinek ze behar zituzten, apo berriari begira, jakinik, apo berriak, E, eraikita dauden lekuei ez diela berezik eragingo, baina, bueno, pixkat bai, ez da? Hordan ikusteko, nola daude auzu ezberdinak eta balorazioa ginen duen, bueno, alde batetik ginen duen emako metaldiak inen, marienean, eta bestetik e, teknikariekin, e, teknikariekin baita ere. Hau, hau zian hor erdiak bakarri daude, irigintza, irigintza eta obra eta zerbitzutako e, teknikariak. Danak, e, eta hor banatu genitun emakumiak eta gizonezkoak danak teknikariak izanik, ba, zauden bi mai, hemen, da, hemen ikusten emakume mai bat eta gizon dizkoen beste bat, zian guztira lau mai zian. Eta horren eskatu zitzaien, baloratzeko, ba, auzo bakoitza, baloratzeko, bueno, zenbait datuta eman genitu netala, eta baloratzeko. Eta betetzeko generograma. Ez dakit horbeian ikusten zuen, patxi zeinalatu hor beteta, bai, hor beteta, beteta, ba, e, beteta, bai. hor Ba, zerotik zazpira dira e, eh eh puntuatzeko, ezta. Hauzo e, hau, eh, aber segurtasuna, segurtasun pertsibituan arabera. Nola ikusten duzu hauzo e, hau eta ba bueno, ba bakoitza baloratzeko ba, eskatu zitzaien eta bero hitz batzuk eta esateko. Ordan, balorazioan emaitza hemen da. Gizonak eta andriak ikuste dizue, eh? ba, bai kolorea goitza zein dan, Te, udaleko teknikari izanik gaina hirigintza ingurukoak ez, bai. izarte zerbitzu eta. Eta asko basaurikoak zian. Ez hori ez, azotan teknikariak ingertatzen bat gauza bada, teknikariak ez bizi eh, lan egiten duten herrian, eta hori zenbait, zenbait kasutan oso kaltegarria da, ez dute herria ondo ezagutzen. Eh. Akasuntan asko ja, basaurikoa suerte, bertakoak zian. Eskerai, bat, eskerai, bat, beratzen, bai. Baina, ia beti gertatzea, beti ateatzea. Da bai, harik eta beti ateatzea. Gizon ez bueno, ondo da, bai, bai, ondo, ondo. ondo. Temakumia <hazitzen> kritiko badia, ba, kenduta anekdotaren bat, Baina baita bai, balio dugu, konparatziko, auzo bat bestiakin, ez da? Edo globala tezkeo, ba herritarrak esaten duena ekin konparatzeko. Bai. E ikusten da, ba hori, auzo oso bat, ba San Miguel adibidez, ba fiskata parte daun basauriko auzo bat, ba fiskata parte dagoena, ba borobil osatua badaka, azkenean funtzionatzen delako, ba auzo oso bezela. Taldiz beste bestiek, ba, benta solo hartek enduta, ba, bueno, ikusten da bezala ba, bai urbi edo, ba, zanfasto bide, bide horrek, ba, gabezia handia jadazkatela gai askotan. Mm. Ta baita ere balio digu ikusteko, ze, ze ardatzetan dauan desadoztasun handiena.? ezta? balio Or, dugu orduan, orduan ba, ba. antolatzeko, antolatzeko, eh, elkarrizketa. elkarrizketa bat, ez da bat antolatzeko, ez, e, ez da, honi buruz itzen godeu, zergatik. Eta baina, balio izu ja, Egituratzeko ez da bat, ez que bestela, Nere ustez, nere ustez, eta, ah, bueno, hemen ah, badakau, ja, abia puntu bat badakau, hasi gaitezen honekin, zer gati jarri duzu hain puntuazio baxu honi edo hain altua zuek, eta, oh, ba, bueno, bai, ez da, ikuspegi ezberdina daude, leku berdina ekiko, ez da. Baina, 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 Hori, baina, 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 aplikazioak

Bueno, bai. Right. zuek no. Hau adibidez, indala gutxi, ba, markiñan egin deun beste parte hartu bat izan da, ba, justu honi buruz, ez da? Espazio publikoen berrantolak eta buruz eginan, eta orduan e, eh, foro ezberdinetan, talde ba, galdera antzekoa, galdera berdina zan, zan, bon, bueno, ipatu leku bat, eta leku horri, buru, leku horri buruzko zure balorazioa. Alde batetik, ba, erabiltzaileak ba, batezera era ba, zeintzuk, e, zein, bat zure ustez zeintzuk erabiltzaileak. Haurra, nerabia, gaztia, geldua, gadinekoa. Zaskotan ikusten duguna da, nerabiak leku tan falta diala, non baita nengo ya. Baina, etten... hasta pion dauden, ba, bueno, nera kaso hortan bai agertzen diala. Emakume gello, pareko, edo gizon gello. Ba, jendia gizon dezala, izan de bere percepziba. Hor bai. presentzia gien lotzen dut. Bai. Bat ez ere ze jarduera ematen dia. Bueno, ba, bolaz, eko, da, fitxa, betetze erotxe. Ba, ba, no, no. Ez bagutza badao, eskuratu nahi deuna. Ez da gozain importantia proiekturako nola zenuke hau. Hori ez, ba, falta zegun informazio hori nahi claro? klaro. ikaso mm. ba, adibidez, hori talde hau, hau aipatu zen, leku hau, beko dela, herri e, eskola eta bere ingurua, eta azpikorrota bi taldetan aipatu zen, ba, zuten politikariek eta emakume emigratuek. Beste taldetan, ba, aipatu, leku mm. hau. Zezan, La, guztira diversi? bost leku. Zela isa, nanok, ba, eta gero, eh, bueno, markina esatzen desu, no? <laughs> Ez ela isa danok, eta gero bakoitzak, eh, bakoitzak bakoitza aukeratzen du ze lekuri buruz hitz egin, ezta? Horrek ere baita ere digulako eh, ikuspegi. Me politikari e, asko ze kritikoa gizantzian, emakume migrantia baino. Ez da de maravilla. Horrela, perfecto. <laughs> claro. Bai, bai. Ba, bueno. Baina leku horretarako ba, bai eskatu diala, ba hobekuntza batzuk. Ta kualitatibo bai, eh? Ba, No bai. beti gauta, barkatu hitza uzenek izan du. Eh, talde hontatik etorria, vale. Ondo jaide beti eh, en Hortan hasi urnietan ja gaztiekin da. Itza ausen izan du. Ah, vale, importante. Ba bai. Eta zelaia iburuz, bai, jazta, ez da bukatzen, bai, zelaia iburuz ere berdina, hemen talde guztiek esan zuten, eta rakala hondienak, adibidez, bai, ikusten dira, tarte hondienak, ikusten dira, segurtasunan kasuan, ez da? Segurtasunakin horrez da, e, baina segurtasunak kasuan tan, lotuta da trafikoakin batez ere. Baina, ba, bueno, ez gabe. Eta gero, ba, beste... Oinatiko oh, kasua, aplikatzea da, eta hau jolaz lekuetara, ba igual galetzen dioguna gure burua ida ze erabiera ematen zaion, jola, ze aktibidade proposatzen duen jolaz goitzak, eta ze adintartentzako dian proposomen horiek. Eta horrekin dakau eskuratzia ja, aurrenengo urbilketa bat, kokatuta, gaina espazioan, detetatzeko gabeziak nundaduen, edo ez da? Bai. Bueno, Eta antzeko, antzeko lanketa bat indeo, ba, e, andoainen e, Miranda pasealekua berrantolatu nahi da nortan, ba, ikusi lehenko, ba, gainontzeko, jola, gainontzeko espazio publikoek zer eskaintzen duten, kokatuta nun, eta gero ba, Mirandarako bertarako, ah, bueno, hemen, eta gero ba, nola baloratzen dituzten, helduek nola baloratzen dituzten espazio, zein zer espazioa ipatzen dituzten helduek, ze hau aurrekoa da gukindako lanketa da teknikoa, eta hau ja da galdetegian bitartez. Baldetegi amietaz, ez zeleko aipatu dia, nola baloratzen dia, heldu ekorrela, eta ah, bueno, beste hojarri gestia. Eta ba. e, beste bat ganeka, ma, nera, begazte eta nera bena, ez da? Ba, gero, konparatu alizateko. Ba, irutzen zaigulako, hor, ba, diskusio hori sortzeko modua. Irutzen zaigula, ba, hori, kreo ramak, balio hona, da, ba, antolatzeko, elkarrizketa bat, proposatzeko, erritarreio, etxian bertan, gure erakundian bertan ezateko. Elkarrizketa, hau, proposatzen dio, gure burua eta herritarrei Hau da, elkarrizketa. Eta batez ere agertzen dian, ardatzako, alimadia, ba, ongizate komunitarioa, edo osasuna, edo garapena, edo umen, autonomia, edo, edo adinekoen edo bakardean kontrola ez hori elkarrizketa. Bueno, Piskat guk idate hori elkarrizketa, ezke bestela botatze badeu, txuri, elkarrizketa, batzutan eh, desola hori izan daiteke. Zagak izan izango da, pa. trafikoa, parkalekoak, zaborrontziak ez daudela ondo, argiztapena, eta zikina. Et et ba, da, horrekin, artinian, kakak, eta jazta, horrekin gauza asko horrela dia, ez, ez pedia bizkate gituratzen, da pena gara azkenean. Eh. Orduan, bai, guzte, guzte, hartura bat badakagu, elkarrizketa hori bintzat maia hilotzen, eta baita ere, ardatzak aseguratzen, ikutuko diala, ba, bizkat. Eh? Bai. Eta, en, geizten e, dokumentua. Bai, hori. bueno, hor daudela. Eh? Ba, inputarako. Ba. Hortazka bai. zuen, akurtzeko, bero. Bai. Vale, ba, ba arratsalde on, lendaizi mi eskergon bi apena e, eta baitare baita ere, ba, dei, azkenean, gaina baino horrelako sozkema bat, baina egiten zeruten zenuten bitartan gauzak apuntatzen, eta dena anastuko zaidan pixka bat, zeren, bueno, referentzi interes eta, eta segura gauza batuta, nosa garriak. guri e, eskatu digute pixkate esperientzia, Ai. Bai. E, Bili nahiz eta kalte igual. E, vale. ba hori ba, gure kasuan esperientzia kontatzia tokatzen zaigula nola bait, eta azkenean horretan ba iritikaten esperientzia kontatzea, O iritikaten e, esperientzia kontatzea pentsatu, du, pentsatu dugu. Iritikat kooperatiba bat da, gehienok arkitektoak gara, naizta eta gaina zerbait adirazgarrian ikuste badela, nola hainbeste arkitekto gauden e, e, espazio publikoaz igual normala, baina negia da parte hartzeaz eta aratago komunitateaz eta askotan aurkitze ditugu arkitektoak horrelako gaietaz hitz egiten eta bueno, eh esangura, bueno, esan txua, o, o berezi iruditzen zaio ez? Baina bueno, gure kasuan ere bai gehienak arkitektoak gara eta lehen hanek aipatzen zu e, arkitekturo jakileak, jakiak, ez? E, gu e, e, Donostiko fakultatean ikasi genun eta ikasi genun garaian, ba arkitektura spektakuloa eta arkitektoa ia jainkoa zenaren e, e, pues paradigman paradigma edo gaina o indikanetzen heldu e, gerotxe bizitzaren krisia eta adrioen krisia ta bar, orduan gu hor ginen ba, goratzen izai ez proiektuetako bat, izan zela horre e, irlan, e, berrogei metroko faro bat eraikitzea. E, eta dena e, zen horrela. Orduan gu baginen pues, lagun talde bat, ibiltzen ginenak hainbat mugimendu so sozialetan, e, ba, adibidez e, gure kasuan irungo gaztetxean, izan zula ere bai iritikaten nola baiteko zer esana, eta hori etzen, etzen, gure, gure eredua eta horratzen azten ginen pentsatzen, bueno, a ber, guzti honetan nun daude pertsonak. Zer pertsonak ez e, inun. Orduan pixka tortikan, eta gero igual koinziditu zuen, pues, karrera amaitu eta, eta nola baitz, lehenagotik, baina gu hori nola, e, e, bizi izan genuen, pues, parte hartzearen e, planteamendu horiek hasi ziren e, gerozta gehiago e, zabaltzen, azkenean e, e, udaletxetatik, espazio publikoa, eta beste gauza batzuk diseinet zerakoan, e, irigintzan, pues, orokorrean, ez? Ordu nolabait, gu... E, karro edo apuntatu ginen, nolabait, bazelako ere bai guk e, planteatzen genuna, eta gaina gutako batzuk, ba igual arkitektuagoak izan daitezke eta badute horrelako ba ez dakik gusto bat, diseinurako gaitasun bat eta beste batzuk bat ere. Eta ordun beste batzuk hoiek e, bueno, arkitektura ikasi genun, baina beste gauza batzutan e, trebatu behar izan gera. Eta hor dago pixkat, iritikaten e, esperientzia eta kontatuko duena, eta eta horre de bai aldenduko naiz pixka bat eskatu zaidan, Aziz, azkenean espazio espazio publikoa ze bai, baina bueno, iriaz eta e, guzti horretan nire iruditzen zitzaidana e, kontatzen algenu noberena edo da nolabaiteko metodologia, ba, tresna bat eskini bat digute eta ikuspegi bat, ba, uk metodologia bat, planifikazio publiko komunitarioa nola deitzen duguna, eta eta iruditzen zait bai espazio publikoa horako, bai irigintzarako, baina beste bizitzaren alor batzuetarako ere bai baliagarria e, izan daitekena. E, hori, hor ere bai gure bilakaeran ba, parte hartzetik hasi ginela, gure bai parte hartzea egiten jarraitzen dugu, baina baita ere kritikoa gera parte hartzearekin, eta gero gehiago saiatzen garena da, parte hartze puntual e, eta konsultiboa baino, e, parte hartze iraunkorrerako espazioak sortzen eta hor oso lotuta dago komunitate eta komunitate antolatuarekin. Azkenen iruditzen zaigulako ez dela soilik espazio eta horre ba badu lotura, ez? Azkena espazio publiko komunitatea hori nola indartzen den eta azkenean komunitatea e, indartzeko eta komunitatea egiteko antolak eta behar da. Hai ez patio, eskola aurreko patioetan, o, e, aurrakateatzen direnean, komunitatea dago, baina ez beti antolatua eta horre segurazki pausu hori ere bai beharrezkoa da, espazio publikoak lagundu dezake, baina ez horiek ba, ba, beste hiri e, eredu bat planteatzeko. Eta ordun pixkat hiri eredu etan e, zentratzeko I, hau oso azkar pasako dut, baina azkenean e, bueno, baditugu hiri eredu batzuk eta hiri eredu e, hegemoniko horrek baditu ezaugarri batzuk, Pasako ditu superazkar zein bai datu dira e, iriak deskribitzen dituztenak. E, kotxea. Bai, igual esatarena kotxe e, datu hauek bildu nitula horrein dela e, iabete batzuk e, beste itzaldi baterako, eta ez dut gogoratzen zehazki, ziren gipuzkoakoak, eaekoak, baina, bueno, bai irudikatzen duten ikuste dut, hiri ereduaren ezaugarri batzuk, ez? Ba, zenba denbora pasatzen dugun kotxean. Zenba leku okupatzen duten e, kotxek espazio, espazio publikoan etxe bizitzarekin e, dauden arazoak, ez? Etxe bizitzen eta lokairua, pues eta gaina Donosti betzalako leku batean, ba ezinezkoa. Espazio publikoa zeta irigintza zaratago doana, baina zer ikusi handia duena ere bai gure eguneroko beharrak nola setzen diren. Eta dibidez elikagaien kasuan, ba denok dakigu kanpotikan e, ekarriak egin handi batean. Eta hau lotuagoa hiri ereduarekin, ba gari batean e, baratze peri urbanoak e, zeuden, zeinak balio zuten hiri hoiek elikatzeko, eta hoiek baia desagertu dira osorik ez bada. Energian berdin, dependentzen energetikoa erabatekoa, eta gaina kriston zaborpia e, ekoiztu eta esportatzen dugu. Beste hildo batzuetan, pues bakarra da gerozta gehiago egiten da, bakarra da ez eta azkenean ba, pertsona asko, gure hiri eredu honetan, e, egoera horretan daude, eta segurazki Gerosta gehiago parte hartze mugatua, balen esaten duena pixka bat, gero parte hartze gehiago egiten da, baina muga muga asko ditu eta gainera gauza batzuentarako egiten da eta beste batzuetarako zein beste. Eta honen aurrean, ba nolako hiriak nahi ditugu? Igual esatearena, ze azkenean da como irakurketa oso pesimista hiriarena eta hiria ez da hori bakarrik. Azkenean e, e, Ba, gata, atazka bate e, e, badago hiri ereduan artean, gure hiri ereduak badu aipatutako ezaugarri guzti horiek, baina badu ere bai nolakoa nahi dugunaren ezaugarri horietako batzuk eta hemen de hecho, beste zerbaitari gara kontatzen denok eta gero denok lan egiten dugu e, gure hirietan e, gauzak proposatzen. Ordun ez dute esan nahi hiriak dienik soilik aurretik kontatutakoa eta badutela ere bai oen esango dudan horretatik. Baina nire bauza kontzea eta beste alde batera ustea, ez? Orduan guk esaten dugu azkenean hiri edo lurralde demokratikoan nahi ditugula, ba hori pixka parte hartzearekin lotuta, baina horre sakonduz, orekatuak eta denontzat, eta hor badago nik uste dut aipatu duzuten tresna, ba erat koinzitu dula horrekin ez, azkenean norentzako egiten den e, e, iria nork parte hartzen duen, bueno, ba horre orekatuak eta e, e, denontzako, buru jabeak, ba lotutak azkenean gure bizitzaren behar roiei aurre egiteko eta gure bizitzaren e, beharrak asetzeko baliabideak e, oinarrizkoak izatea edo izatea gehiago ez dependitzea eta oso argi ikusi zen e, Covidaren krisian zeinetan ez ginen gai gu bakarrik ez erre egiteko dena kanpotik etorri bar zen eta ordun baderazak zeudenean ostras hor beldurra ez eta zaintzaileak eta komunitarioak ordun bi eredu artean ba, ba gauden ikuste dut pertsona asko, erakunde asko, nola baite honen, honen alde, eta em, bueno, ba, hau sakontzeko proposamena da, edo au, honetan sakontzeko metodologia izango zen eh, planifikazio publiko komunitario. Ba, trantzizio bat, trantzizio ekosozial hori egiteko bide bat. E, gero, aipatuko ditut, E, bueno, orain honetan oinarritzen diren hiru proiektu azalduko ditut pixka gainetik eta gero bueltatuko naiz planifikazio publiko komunitarioaren idei horretara gako batzuk emateko denbora zonginoa. Erdia. Vale. Bale, orduan, hiru proiektu eta hemen ere bai batzuk espazio publikoarekin zerikusi gehiago eta beste batzuk ezain beste, baina bueno, gero gai izango zaete ne baduzute hau aplikatzeko espazio publikoan ere bai. E, batetik, gaina uste dut esan diate, goizan aipatu dela ez, e, justo kasu berdina, benta eskateako auzo plana. E, koldo goizan egon du dela, egon zen lendabiziko planean, eta hu egon duera bigarrenean, jadara bate auzo horretan bigarren, bigarren auzo plana. Guk e, auzo planak e, irungo auzo desentetan egin izan ditut, e, diputazioaren parte hartzerako diru laguntzaren bitartez, auzo elkarteek e, diru hori eskatuta eta gu e, kontratatuta, baina beste herri batzuetan ere bai udalek zuzenean kontratatu gaituzte e, auzo konkretu batzuen auzo planak egiteko. Hau eta sartu baino lehen komunitatearen kontuan garrantzitsua da ze azkenean e, Bueno, garrantzitsua eta mugatzaile aldi berean, ba, segun zeinek finantzatzen duen eta zeinek bultzatzen duen auzoplan bat, ba aukera gehiago izango dira hori garatual izateko edo ez igual gero aipatuko dut bizka gehiago. Lehendabiziko puntua honetan ba komunitataren protagonismoa eta komunitate antolatuan. Hauzo plan bat egin dugunean beti hauzo elkarte bat egondu da, igual hauzo elkarte figura ez bazuen bai. Esango e. so, nuke beti auzo elkarte egondu da eta gaina auzo elkarte horrek ahalegina egin du jende gehiago modu iraunkor batean e, inplikatzeko ba, planaren prozesu aurrera emateko talde motore bat sortzeko eta azkenean beraientzako erramienta bat e, sortzeko. Ez hoiek e, udalak enkargua incluso udala indigunean hori hori planteatzeko auzo elkarte bat zegon ez dakit, bezero edo e, hartzaile auzoplan horren artzaile bezala. Eta hori oso garrantzitsua da, ze azkenean esau, pues, espazio publikoaren diseinurako iten diren prozesu askotan, e, iritarrek parte hartzen dute, baina gero emaitza hori instituziora bueltatzen da. ez Kasu honetan, dagoen, eta tzuk pixka aipatzen zenun, devoluzioa eta hori oso azkenean jakitarena. Kasu honetan, badago, protagonista badela komunitate antolatua, Parte hartzea zaratago komunitatea antolatua eskatzen duen auzo plan hori. Eta ordun e, horrek markatzen du diferentzia handi bat beste parte hartze puntualago batekin, e, azkenian beraiek jabe direlako eskatu nahi duten horretaz eta planteatzen duten horretaz. Auzo plan batean lantzen dira e, e, bueno, guk landu hiritu gai hauek, baina beste batzuk ere bai landu ziren, ba, espazio publikoa, ekipamenduak, hau zon hortasuna, mugikortasuna, transizio energetikoa, etxe bizitza, kasu batzuetan hau elkartaren edo komunidaren antolaketa, azkenean gai asko lantzen dira, nolabait hau elkarte eta komunidade horren jarduera epeluzera e, zuzentzeko. Gero kasu askotan beraiek hau elkartea ez da gai Roy, hemen planteatzen diren proiektu horiek aurrera at e, ateratzeko bere kabuz. Baina badu erramienta bat, udalarekin kasu hontan duen interlokuzioorako jakiteko zer behar duen. Eta, eta gaina, e, olako alduntzearik eta oso sakon bada, ondo ateratzen denean, badelako benetan beraien auzo plana. Ordun hori, e, ez da, e, eta gero beraiek egongo dira, e, ondo ondo baldin badi joa dena honen jarraipena egiten. E, hemen igual esatarena ere bai pixka teknikarien papera, Ba, azkenean izkuntz kontu bat, lene bai aipatzen zen, izkuntza, e, karo, askotan udala eta, eta herritarren arteko izkuntza, edo erakunde publiko eta herritarren arteko izkuntza ez da berdina. Eta hor gure papera ba izaten da azkenean esaten den hori beste instituzioaren hizkuntzara eramatea. Hor planteatu alko genuk ere bai zergatik handu erakunde publikoak hizkuntza hori. Gero herritarrek ez baldin badute. Bueno, hor nik uste dut badagola horrelako bola batean sartuta e, e, gaude eta burokratitzazio zea bat zeinetan ze azkenean, bueno, Bueno, hor, hor botatzen dute ez bai Eta gero elementu garrantz, osea, importante bat, edo gu azken aldian buelta kapiskatari garena horrekin da, auzo plana izatea herramienta bat, e, eh, antolaketa marko permanente bat erako. Hau da, E, eta leku batzutan ari dira horrelako planteamenduak egiten, adibidez galdakaon barrutiak sortu dituzte, ozak, barrutien kontua hiri handiagoetan derrigorrezkoa da eta bar ezagut baina leku batzutan ikuste dut oso itxura oso BTB har bezala hartuta dago eta mini udaletxe o mini pleno moduan planteatzen da. Beste leku batzutan sakontasun gehiago em, eman nahi zaio, eta nolabait publiko komu, e, antolak eta publiko komunitario hori indartzeko apostu bezala planteatzen ari da, eta ordun dun, e, auzo plan batek, balio zuen, gidatzeko udala, eta auzo edo barruti baten arteko, oza, plan gintza bat aurrera amateko. Eta lortuko bagenu egotearena espazio iraunkor batzuk, zeinetan bi baina seguraski beste... E, Zeuzo batean hau zuelkarta, baina beste eragile batzuk egon alko ziren modu irankor batean eseritak egongo baziren mai baten gainean, ba parte hartze puntual horretaz e, aratago, ba segurazki lortu du alko genuke horren jarraipen bat, jende bat e, alduntzea, jakitea askoz gehiago zertaz ari den, eta hor lortzea, ba, den planifikazio hori, eta hori nolabait planifikazio publiko komunitarioa, pla, egiten den planifi, iriaren planifikazio hori, ba, benetan erantzutea, esaten zen dituzten, e, jende dibertsidade, behar, eta guzti hori, ez? Ordu, bueno, hortik zo planetatik, auzo barrut, bueno, barruti, maietara, eta, eta bar. Bale, diapositiba jartzen genuen, pixka zentratzeko espazio publikoaren e, zau azkenean saiatzeko e, landuden landu den proiektuetako bat adibidez e, bentaskateako hau zoan, hau zo izan da, eta hemen adibidez e, zuen tresna erabilizan magenu, seguraski emaitza e, obea izango genuen, baina hori da pixkat e, bilatzen dena, eta azkenean modu antolatu batean, eta ironkor batean aurrera ematen diren direnean, espazio bat pentsatzen bada, bada hortikan, ba, segura eskiateatzen dena, ez da hiri hegemoniko horren adibide bat, baizik eta e, ba, nahi dugun hiri horren e, adibidez. Ba, e, aurrentzako eta dineko pertsonentzako e, baliagarri izatea, segurtasun sentsazioa izatea, genero ikuspundua pundutik ekitatea bermatzea, kotxerik ez egotia, bueno. Vale. Beste proiektu batera pasatzen naiz eta hemen ere pixka aurreratzen naiz biharko e, gairaz ekipamendu ekipamendu bat e, bada. Baina badu ere bai, e, azkenean espazio, espazio publikoaren e, e, izaera txirikordako, txirikorda da, e, udalak martxan jarritako belaunaldi harteko etxe bizitza komunitarioa, azkenean bi ezaugarri hoiekin belaun aldi hartekoa eta e, komunitarioa. E, amasei apartamentu daude eta jada martxan dago, jendea bizitzen dago bertan, buruzari naiz, baina okerrez banago baten bat e, adjudikatu gabe gelditu da, baina lau adineko pertsona eta hamar bat gazte bizi dira bizi dira bertan. Eta hasieratik hau testua gaizki hau. Baina, bueno, hasieratik e, udalaren naia izan da, bueno, batetik hori etxe bizitzaren e, gaztek emantzipatzeko duten zailtasunari aurregitia, bestetik bakarra da egon daitezkeen e, e adineko pertsonei alternatiba bat eskaintzea. Eta batez ere komunitate bat e, sortzearena. Eta igual azpi bada, eraikin publiko dela. Udal ekimenez e, sortzen den zerbait. Azkenean plaza bat izan daitekena bezala, ez? Udal bat sortzen du plaza bat, baina badu bokazio bat, hasieratik hor plaza horretan edo eraikin horretan komunidade bat sortzeko eta komunidade hori eta hori erresagoa da eraikin batean eta etxe bizitza batean kaso pla, plaza batean baino baina kaso planteatu ziteken komunidade hori antolatzeko ez da soilik em eh, komunidade modu difusoan ulertuta baizik eta eh, komunidade antolatu bat Ose, hemen badituzte ba, den dakiten bi behin edo hilabetean behin etxe bizitzako batzarrak, beraien e, barruko dinamika, gatazkak dena delakoak hausnartzeko, e, ausnartzeko, konpontzeko, e, bideratzeko, badut ere bai dinamika bat nola bait, e, barne maian e, arazoietaz gain ba komunitate hori sustatzeko, ba ez dakiten ilabetean behin elkarrekin bazkaltzen, elkarrekin edenbora denbora banku bat elkarri eh, laguntzeko eta badut ere bai kanpora begirako planteamendu bat. Gaini hor eraikin publiko bat eh, izan da, osur udalak eskatu zien, bueno, o, zuen antolaketa horretas aparte, kanpora begira, auzo guneari begira, baina herriari begira, eskaintza bat, e, bete behar bat e, baduzute, eta zentzu horretan usurbileek landu duen zaintza ekosistemaan e, kokatutak daude. Eta horrela bait parte hartzeko bokazioarekin. Ordu hemen kasu bat, zeinetan, udal batek, eta bueno, hori ez dakit zepundura jo lortuko duten edo, baina udalaren bokazioa bazen... E, bera, antolatu beharko dira momentu baten udalaren e, laguntzari gabe. Ez dakit horretara helduko den, baina mintza bai dago bokazio hori eta gero bai baliabidea jartzen dira azkenean sustatzeko autoantolaketa hori, ez? Eta azken proiektua tamen ja bai pff, irigintzatik espazio komo, irigintzatik e, banoa, naiz zerikusi bat baduen ere bai Hernani Burujabe. Ta, e, adibide hau aipatu nahi nuen, zeren e, baguretzako da planifikazio publiko komunitario horren e, adibiderik sakonena naiz eta oa ingoz, zeren akaso momentu baten heldu daiteke, e, irigintzaz zuzenean hitz e, itzegiten ez den. Ba, metodologikoki, bai iruditzen zaigu, e, ba, oso planteamendu sakona, planifikazio publiko komunitario, horretan dagoen ara, era bat eta esan bezala metodologia hori irira ere bai aplikatu daiteke. E, Hernani buru plantamendua da e, bizitzaren eguneroko beharrak alik eta modu buru jabenean e, asetzearena eta horre sektore batzuk identifikatzen dira, ba, elikadura, energia, zaintza, etxe bizitza, moneta, eta baten bat eskapo eh, iten dit. Eta planteamendua da, hori modu buru jabean antolatzeko, udala, eragile ekonomiko, eta erritarren arteko, elkarlan bat behar dela, eta horretarako, eh, planifikazio, haman komun bat, planifikazio publiko komunitario bat, eh, martxan jarri behar dela. Orduan, sektoreka, maiak, eratzen dira, zeinetan dauden eragile ekonomikoak, herritarrak eta udal ordezkariak, eta plangintza bat egiten da, sektore horretan ze proiektu, ze pauso da eman ditzazkegun, alik eta buru jabeago izateko, dagokion sektore horretan. Hor, udalaren papera bada baliabideak eskintzea, eta hor bat ezea horre kontuak edo bestelako baliabideak, izan daitezke lurrak, izan daitezke teiatuak plaka jartzeko doen alakoak, Eragile ekonomikoen papera da, E planteatzen diren proiektu hoiek aurrera eramateko aurrera eramatea se asko, askotan forma ekonomiko batekin ba, erresagoa da eh segun ze proiektu aurrera eramatea eta herritarrena planifikazio eh ba, behar hoiek detektatzearena eta hoiek eh ba elikaduran edo energian edo zaintzan egiten dena herritarren beharretatik e, etortzea eta ez merkatuaren logikari erantzunez Eta gainera, eh gutxinaka, ze azkenean 3-4 e, urtetako prozesua da, baina aurten beste espazio batzuk sortzen ari dira, nolabait planifikazio hori irekitzeko eta sektore horietan daudenez haratago herritarrak eh inplikatzeko eh erabakietan, proiektuetan eta bar. Bueno, nahiz gehiago luzatuko, ze hau eh onda saltzeko eta ja bukatzen duz e, bukatzeko hori planifikazio publiko komunitarioa e, azkenean espazio publikoa hiria bizitzak e, aldatzeko e, eraldatzeko e, metodologia gisa eta horretan bairu gako edo hiru pintzalada ematea batetik hori uste dut pixkat ulertze, ulertu dela itzalia, baina parte hartze kontsultibo horretatik, ko gobernu edo gobernu arkitektura berri markoetara pasatzea zeinetan parte hartze implikazio ardura e, iraunkor bat dagoen ere bai herritarren partetik, eta horretarako erakunde publikoek ba, irekiera, edo batzutan zutan inkluso harakiria pixkat inberdute e, ba, jende hori barne biltzeko, herritarrak, iri, iritarrak barne biltzeko, Bestetik, e, irigintza ez dela neutro eta horra azkenean baditugula e, eredu diferentiak, kapitala versus bizitza erabiltzen dugu e, kas, e, askotan, piskat ekonomia feministatik datorrena, eta hori kontutan hartu behar dela planifikatzerakoan, bai iria eta bai e, e, bizitzako beste esparru batzuk, eta azkenin lurralde burujaben e, e, kontzeptu hori, ba, Pixka gidatzeko bezala e, gure plangititza publiko komunitario hori eta azkenean pertsona guztien e, beharrak asetzeko planteabenduak e, aurrera aurrera eman izateko. Eta listo.